Artsalde honetzi bai. eta eskarrik asko, gaur gurekin zategatik. Arnata. Tira, e, artsalde bai. bai. San Ferminetarako e, indar berezia jarri nahi da, ez? Iazko irudiak eta aurreko urtetako irudiak ikusita gero. Uste dut, denon e, biztan daude irudiak ez. E, dena den e, guk uste dugu ez bakarrik asko irudia, irudiak e, nabarmen e, zutela e, San Fermiletan gertatzen den egoera Baina e, nabarmen du nahi dugu no, e, San Fermiletan normaltzat hartzen diren eta bateren normalak ez diren portaerak e, kontrako erantzunak aktibatzea. Hori da helburu nagusia, ez? Ezin ez da onartu onargarria ez diren e, portaerak. Aha. E, horrago portaera asko izan dira, e, itziar, aurreko bai, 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 eta gainera eta gainera beste goza bat ere herritarrok e, guk uste dugu argi eta garbi identifikatzen jakin behar dugula e, zer den seksuen indarkeriak eta bere in intensitatea edozein izan da ere ez? hemen ikusten ari gara bueno, e, in portaera batzuk, baina denok eta batez ere emakumeok ezagutzen dugu eta jakiten dugu zeintzuk diren Sanfermietako San Ferminetako portaera hoiek, ez? E, San Ferminetan edo zein momentutan eta edo zein tokitan horrelako portaerak e, ikusten dira eta horrekin bukatu behar gara bai alabai Portaera iburuzarik garenean eta eraso iburuzarik garenean itziar zer iburuzarik gara zehatzemeatzea? Ez da jotzea bakarrik edo, edo eraso fizikoa egitea bakarrik ez? Ez, ez, ez... E, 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 Neu guzti dute eraso... Bono, ez dakit, ui, segundo bat. Bueno, eraso badute amaika irudia, ez? Eta igual iazko irudiak eh, gogorregia izan ziren, horregatik eh, jakina eh, aurtengo udalaren portaera, baina azkenean eh, identifikatu nahi izan duguna da, emakumearen gorputza emakume hona da. Eta naiz eta kamisetak endu eta edo azaldu nahi duguna horrek ez du ematen eskubidea inori, pues, e, ukitzeko, eske horrein ikusten, e, ikustenari ikusten ari e, argaz, irudiak dira benetan onar, e, onartezi, e, e, onartezinak barkatu, ez? Eta, bueno, ez da hori bakarrik, azkenean e, zure kontra edo zen gauza edo zen, E, Bueno, nori zen nori diote ukitu ipurdia adibidez San Ferminetan, eh? Horrela horrela badakigu denok nola izaten diren toki estuak eta bueno, pues, jende asko dagoen plazetan, ez, e, gunetan, eta batez ere alkola bai, erdian dagoen dagoenean. Iruñeko udalari itziar kritika egin izan zaio, aurrak urtetan askotan egin zaio kritika, beharrainako e, indarrik ez duelako jarri, augustia saiesteko, ez, ekiditeko. Bai, jakina. <laughs> Azkenean, e, iaz, e, Udalak e, ezin izan zuen e, azaldu e, irudi hauen kontra mesu zabala eman, aurten e, emakumeen Udal kontseiutik pila jarri ditugu, eta bueno, abian jarri dugu kanpaina bat e, olako irudiak E, argi eta garbi identifikatzeko eta gainera iruñeko jendeak azaltzeko zein izan behar den gure erantzuna, ez? Ezin dugu onartu olako irudiak e, gure ondoan egutea. E, udalaren lana gauza bada, e, itziar, e, zein kasutan e, gu guztiok erabatera da bestera arrimatuko gara Sanfermietan, ze esan nahi diguzu, ze e, zaude, zein izango litzateke e, mezua? Ferminetan esetza, esetza da hori da bezu importantena, ez? Errespetua, errespetua, e, denon errespetua, eta argi izatea, emakume hon gorputza gurea dela, eta gure erabakian dagoela e, erabaki e erantzuna. Iruitzen bat zuitziar, e, ere bat... Ja, e... Ezetza, ezetza da. Bai, e, ere bat diogula, legia San Ferminetan ere. Ez? Ez etza, ez etza, oh, dela. Jakina, jakina, yeah. bai, nola galdetu didazu, bai. nola galdetu didazu, espe, bereziki San Ferminetako irudia, baina San Ferminetan ere, ez etza, ez etza da. Ja, eta gainerakoak ere, lekuko pasibo ezin gaitezkela izan, ez? Horrago zerbait ikusten dugunean. Hori da, hori hasiera batean, hori hasiera batean da esan nahi nuena, ez? Gure erantzuna aktibatzea. Guke egotea horri, horren ondoan, ezin dugu onartu horrelako portaerak izatea. Ez? Gure erantzuna hori da batez ere identif edo, e, identifikatu eta aktibatu erantzuna aktibatzea. Gizarte hon erantzuna. Itziar Gomez, bene benetan eskarrik asko gaur gurekin gure izateagatik eta gozatu San Ferminetan. Ala dugu, ez? Berdintasunez gozatuko dugu. Eskarrik asko, bene benetan. Hm?